Eguberri on guztioi, dagoeneko jagon jardunaldi hauen azkeneko txanpara iritsi gara, eta kasu honetan solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako, zerbitzuak, enpresek zerbitzua euskaraz emate aldera, heldu beharreko edo erronka berriei azpimarra egingo diogu, eta horretarako, orain arte, esperientzian euskaratzea aldera, esperientziak kontatu dizkiguten enpresen kideekin arituko gara, horretarako hemen daukagu Kutxabankeko Ainhoa Arruabarrena, El Corte Ingleseko Iratxe Zuazola, eta Goiener Kooperatibako Asier Arzuaga. Jagon jardunaldiaren 25. edizioa dugu hau, baina nolabait esateko erabat ezberdina da, pandemiak eraginda formatu aldatu behar izan dugu, streaming bitartez ari gara, eta hain zuzen ere, harin mutu erroreri ekin nahi diot, pandemiarak izan duen eragin oneri ekin nahi diot. Ez da, azken batean, dagoeneko itxialdi bat bizi izan dugu, bigarren itxialdia ez dakit ate joka dukagun ala ez, espero ezagunez ez, baina argi dago, egoera guzti honek gure harremantzeko, kontsumitzeko, aritzeko sistema modua aldatu duela, online moduan, digital moduan kontsumitu izan dugu, harremandu gara lagunekin, eta hori, zalantzabarik ekonomian ere zerikusia izan du, eta baita ere, Euskararen ikuspegitik askotan hizkuntza paisaiaz aritu izan gara, euskalduntzearen normalizazioari begira, hizkuntza paisaia, eleaniztasunaren isla oso ona izan da. Kasu honetan, esango genuke hizkuntza paisaiak izaera digitala ere baduela, kaletik sarera salto egin dugula, eta hain zuzen ere horreri egin nahi diot aurre, bi galdera botako dizkizuet honen kontura. Lehengoa izango litzateke, pandemiaren egoera honetan euskarak zelako portaila izan dau, zuen enpresetan nola egin dio zuen aurrei hizkuntza kudeaketaren ikuspegitik nola egin dio zuen pandemiari aurre, eta bigarrena, bezeroek zuen enpresetan online kontsumitzeko, aritzeko, kudeaketa egiteko, azken batean zerbitzua emoteko euskaraz, bezeroek aukera hori aldokate, ez dakit, Ainhoa? Gure zerbitzuak ehuneko 98an euskaraz ematen ditugu. Eta agian pandemiak edo itxialdiak, hasierako lehenengo olatu hartako itxialdiak eragozpenen bat sortuzun, erabakiak oso azkar hartu behartzialako, gaur hartzen zen erabaki batek biharko ez zulako balio, eta aldaketa asko egin behartzialako, eta gero bezeroengan produktu berri zehatz batzuk atera behar izan genitulako, eta batzutan hizkuntza aldetik ez genulako bermatzerik izan momentu batean. Edo komunikazio batzuk, urgentzia batik, gazteleraz bakarrik ateatzen zialako, baina hurrengo eguneako iaia konpontzen zian. Zentzu horretan, zerbitzua bermatua daukagu iaia ehuneko egunean, eta horre aldaketarik handirik ez dugu euki. Erabiltzaileen aldetikan, pandemiaren ondorioz, egia da, operatiba edo igo egin dela, kanal telematikoetan, bai banka online eta banka mugikorrean, eta nabarmen ikusten den datu bat lehen komentatu dut, gazteleraz egiten dian operatiba horien igoera ehuneko 20koa izan baldin bada, euskeraz egondan igoera ehuneko 60koa izan da. Noski, oinarria txikiagoa da. Baina nabarmena da, portzentai aldetik ehuneko 20 gazteleraz eta ehuneko 60 euskeraz, postekoa da. Eta egia esan, esperantza asko daukagu, online ospatuko dugun euskaraldi honekin, ia hor ere igoera badaukagun. Egia da, zerbitzuak guk eskaintzen degula, euskeraz eta gazteleraz. Eta ondorioz, erabiltzaileak aukeratu behar dula, orduan, ia horri goerak badauzkagun. Hemendik, El Corte Inglesetarako kontsumoan alorra izan da, online salmentak izugarri egin zuten gora, kate famatu batek eman zuen datua, ehuneko 95 zuela gora online eskaeren zerbitzua, beste supermerkatu batzuk esaterako bertan bera utzi behar izan zuten zerbitzua aurre egin ezin da. Zuen kasuan, El Corte Inglesen euskararen kudeaketatik aldaketari somatu duzue, eta bigarrena, El Corte Inglesek online erosteko aukerarik aldako euskeraz, zerbitzuri badago, etorkizun batean jartzeko asmorik aldago?
Bueno, jakina, konfinamendu garaian aldaketa nabari izan zen, ez? Kontsumitzeko modua aldatu zen, erabat. Guk lehen aipatu dudan moduan, online bidezko salmentan, hor momentuz ezin izan dugu implementatu euskararen erabilera. Oso erronka handia da, zailtasun handiz josia, eta pentsatzen dugu oraindik ere, pixkat falta zaigula, ez? Hori implementatzeko. Erabilera, bueno, gure hemengo zentroetako informazioa bai egiten da, hori eguneratu egiten da, baina, bueno, hori ez da kontsumitzeko, azkenean da kontsultak egiteko, beste barik ez. Aurrez aurrekoan ipintzen da indarra, bai, baina kontziente gara online arloan ere ipini beharrekoa dela. Sare sozialetara salto egiten ari gara pixka bat, euskararen arloan, horre ere poliki, baina bagoaz, orain euskaraldia datorrela ere, gauzatxo batzuk egin ditugu, sare sozialetarako, baina, poliki-poliki, guretzat pauso handia da, eta momentuz dimentsionatu gabeko ere bai, Azier zuen kasuan, zuen aurkezpenan zuk zeuk alpetu duzu, gertutasun adierazteko tresnetako bat euskara dela? Imagino zentzu hortan hortik alizaetela? Bai, guk arreta emateko aukera azkenean enpresa txikia gea, eta eguneko egunean 5 arreta puntu ditugu, eta eguneko egunean zerbitzu euskaraz eskaintzen dugu, eta pandemiakin ere berdin gertatu da, presentzialak itxi behar izan ditugu bulegoak, orduan arreta presentziala ezin eman izan dugu, eta arreta presentzialak beti gora egiten du euskerak, euskera ez dakin jendeak presentzialean erresago, ez dakina edo gutxiago dakina presentzialean errezago onartzen du euskeraz beraekin egitea. Ari gara denbora guztian perfil, implementatzen ari den perfil berri horretaz, perfil digitala, eta zalantza barik, aipatuko nuke gazteak direla, gaitasun digital gehien daukaten sektoretako kideak, zuen aldetik, zuen enpresetan, bezeroak saikatzeko orduan, bezero gazteek esaterako hizkuntzari dagokionez zelako autua egiten dute iratxe? Danetik ikusten da, egia esan gazteek agian naturalitate handiagoz egiten dute, baina guk batzuetan ikusten duguna da, urteetan eta historian zean proiektatu dugun irudia hizkuntzarekiko, horrek egiten digula traba batzuetan. Gazteek ikusten dutenean bide bat dagoela euskaraz egiteko, berez daukate eta egin egiten dute. Baina batzuetan bultzada hori behar dute, inguruan ikustia erabilera edo aurreko bezeroak erabili duenean erak haiek azkarra joaten dira euskarara, baina agian bultzada hori behar dute. Berezko badakarte batzuetan bultzada beharrezkoa izaten da, baina bai, jakina gazteen artean naturaltasun handiagoz ikusten da. Zuek, Azier, somatzen duzue alderik bezero tarte hortan? Gure kasuan gazteen euskara erabilera, euskakizuna, esan dezakegu kasik ehunekoa dela. Etortzen zaigun gazte perfilea euskalduna da normalean, izango dira kaso puntual batzuk agian hiriburuetan eta horrela, baina normalean gaztea bada euskaraz nahiko du ziurrik. Kutxanen kasuan? Gure kasuan, gazteen erabilera ratioak bikoizten dute gure bataz bestekoa. Zentzu horretan ongi dago, baina dena den erabilera ere bajua da pixka bat, lehen Asierrek esaten zuenaren arira. Online aritzeko orduan, oraindik kosta egiten zaigu zenbait gaietan, hori, euskeraz konektatzea, ez dakit ohitura falta dan, edo gure nabigatzaileak eramaten gaitulako erderara eta oso aktibo izan behar dezu zure hizkera aukeratzeko, edo zer. Zentzu horretan, bai, pixka bat gazten erabilera bultzatze aldera, Uemakin egin dugun hitzarmenaren arira, Uemako herritan, 30 urtetik berako gazte guztiei, aldatu diegu bezero fitxan hizkuntza. Eta lehen gaztelera zaukanari euskera jarri diogu. Ja hori martxan jarri dugu eta ez dugu intzidentzia bakar bat ere euki. Osea, hor ikusten da askotan ez ditugula gauzak egiten, ez dakit. Eramaten gaitulako, ez, eguneroko gurpil horrek. Eta beste pauso bat egingo duguna da, hemendik aurrea ematen diren bezero alta berri guztiak, 30-etik berako guztitan, ez dakit, por defecto edo, euskera sartuko diegu. Orduan, pixka bat landu nahi duguna da gure partetik ere proaktibotasun hori euskera bultzatzeko gazten artean.
Eta horrek sortzen duena da, kutxazainetan, SMS-etan, newsletterretan egiten ditugun bidalketak jasotzen dituztenean, gure partetik guztiak, gure inpakto guztiak beraiengan euskara hutsez izango dira. Eta gazteak aipatu ditugu, baina gazte ezaratago, hizkuntzak, zuen enpresetan hizkuntzak kudeatzen hasi zinetenetik, zuen bezeroen hizkuntza hautuan aldaketa somatu duzuen, nolabait euskarazko eskaintza horrek zelako bilakaera izan dute? Gu hasi ginean gure hizkuntza elebiduna zen, gure hizkuntza eskaintza elebiduna zen, eta nahi eta nahi ez egiten genituen bezeroei egiten genizkien komunikazio guztiak elebitan zian. Gero ja sartu zen, bezero fitxan sartu zen hizkuntza hautatzeko aukera hori. Orduan, euskara hautatzen dunari, euskara hutsez bideratzen dizkiogu komunikazio guztiak. Eta gaztelera hautatzen dunari, elebitan. Orduan, alde hortatikan presentzia handia da. 2008an, egintzan kontsumitzaileekin egintzan eta erabiltzaileekin egintzan dekretuarekin, bezero fitxan gaztelania hutsez hemen Hego Euskal Herrian ez de gusten. Osea, nahi eta nahi ez da, edo elebiduna, edo euskaraz. Eta gero datorren urteari begira, proiektua da, gure bezero fitxan euskara hautatuta duten bezeroei kudeatzaile euskaldun bat jartzea, bermatzea zerbitzu hori ematen zaiela. Hori dago hurrengo pauso bezala. Asier, zuen kasuan, lehen gazteak aipatu ditugu, oro bar? Bai, urte gutxi daramatzagu eta daukagun, neurtua daukagun euskara erabilera bakarra da, presentziala urte guzti horietan, arretako puntuetan, eta gutxi gora bera daramatzagun hori zazpi urteetan, 150-etik goragokoa da euskararen erabilera eta hortxe mantentzen da, erdizkakasik. Korte Inglesen kasuan, Iratxe? Guk lehen aipatu dugun erronka handienetako bat guretzat izango da erregistro hori jaso ahal izatea. Bai barne bezerotik, bai kanpo bezerotik. Gaur egun ez daukagu erregistro hori. Komunikazioa ezin dugu bermatu euskeraz, zuzeneko komunikazio hori arlo idatzian, eta autua egiteko modu bakarra da webgunean, tokian tokiko, hemengo zentroetako informazioari dagokianean, baina komunikazio zuzena idatzia, bezeroak etxean jasotzen dituen postak eta eskutitzak eta ez daukagu hori datua oraindik finkatuta eta hor falta zaigu. Gaia aldatuz, aipatu nahiko nuke, aste honetan ezagutu dugun berri bat, aste honetan bertan, Euskararen gizarte kontseiluak eta ELA eta LAB sindikatuek, enpresetan Euskara planak negoziatzeko eskaria egin dute, nolabait esateko, berdintasun planekin gertatzen den bezala, lantoketan Euskara planak ere egin daitezkeela nahi dute. Honek nolabait agerian uzten du, zelako garrantzia daukaten, enpresetan hizkuntzaren kudeaketa bezalako jardunaldiek, ezta? Nolabait, hizkuntzaren kudeaketa enpresaren izaeran bertan errotuta egotea, ezta? Eta gira da, enpresa bakoitza, hizkuntzaren kudeaketa eremu ezberdinetatik egiten duela, gero eta gehiago entzuten da esaterako, nolabait, euskararen kudeaketa gizarte erantzukizunarekin lotzea, beste enpresa batzuetan agian kalitatearen kudeaketa edo kalitatearen ikuspegitik kudeatzen dute. Zuen enpresetan zeintzuk dira irizpideak nola jorratzen ezadete eta zertan ari dira sakontzen. Eta bigarrena, enpresaren zein arlotan kokatzen duzue hizkuntzaren kudeaketa? Asier? Guk hizkuntza plana guantxe jarri dugu abian, bai izan ziala asmoak lehenago abian jartzekoak, baino daramagun karrera dela eta lanerako daukagun karga, pixkat atzera bezala galditu zaigu. Eta aurten ja izan da momentu erabaki duguna, hasi behar dugu eta eman behar dugu burra honi. Kontua, guk gure aitzakia geneukan bazkideen beharra betea zegoela, baina egiteko lanketa daukaguna da barrura begira. Hori da pixka bat pendiente daukaguna eta ziurtatu nahi dugu baita ere langileen hizkuntza eskubideak ere betetzen direla. Iratxe, Korte Inglesen nun kokatzen duzue, zertan hobetzea edo?
Euskara plana gurean plan independentea da. Ez dago beste plangintza baten barruan txertatuta edo horren menpekoa, ez? Independentea da, baina aldi berean eragina arlo guztietara zabaltzen du. Zeharkako plana da, eta orduan gure ulertzeko moduan arlo guztietara llegatu behar denez kudeaketa berea dauka. Eta zeharkakoa izatea oso garrantzitsua da. Azkenean esan dugun moduan, kanpo bezeroaz gain, barneko bezeroa ere zaindu nahi dugu orain, ezta? Eta lan hizkuntza moduan lantzeko hobe onena da guretzat transversala izatea eta ez beste baten menpe egotea, zuzendaritzatik beti etortzen delako. Kutxabanken, edo? Kutxabanken 3 irizpide daude, hizkuntza irizpideetan nabarmen azpimarratuko nituzkenak, alde batetikan legalitatea, herrialde bakoitzean daukagun legalitate, hizkuntza legalitatea den araudia errespetatuz, gero bezeroen aukeraketa errespetatzen dugu, eta horretarako bezeroen fitxan daukagu hizkuntzaren hautaketa, eta azkenik euskeraren presentzia paisaian bermatzen dugu herrialdearen arabera. Eta nun kokatzen den, Kutxabanken hizkuntza kudeaketa kokatzen da komunikazio sailaren barruan, izango litzake komunikazio saila, hizkuntza kudeaketa eta gizarte erantzunkizuna. Aurrera begira, asmoa gizarte erantzunkizunaren barruan sartzea, genero gaiak, ekologiako gaiak eta hizkuntzakin lotuta. Eta Sorbaltzaldi honetan, etorkizuneko erronkez garela, nola irudikatzen duzu hizkuntzaren kudeaketa zuen enpresetan hemetik 10 urtera esaterako? Iratxe? Bueno, nik bereiztu egingo nuke batetik euskararen kudeaketa eta bestetik hizkuntzen kudeaketa, ez? Euskararen kudeaketari dagokionean, lehen esan dudana, modu proaktiboan eta etenik gabe, azkenean joan behar dugu egokitzen kanpoko gizartera, barneko gizartera eta gure baliabideekin jokatu, ez? Orokorrean hizkuntzen kudeaketa, horre beste modu batez ikusiko nuke, agian kanpo ikuspegi bat eduki beharko genuke zabalagoa, eta nik momentu honetan ez daukat. Azkenean, Espainia mailako kontu bada eta hizkuntza gehiago sartzen dira, ez? Baina euskararen arloan momentuz etengabe jorratu beharreko zeozer eta beti dinamikoa izan behar dena. Zuen kasuan? Neri bururatzen zaitena 10 urte begira da lehenengo gauza ilusioz. Ez dakit nola, baina ilusioz. Hori espaldin badaukagu, jai daukagu. Eta hor ikusten dutena da, lehen esan duten bezala, aberastasun asko daukagu, herrialde bakoitzak bere historia dauka, eta asko daukago ikasteko 3 herrialdetatik. Orduan, hartuko nuke agian Araban momentu honetan dagoen, Araba eta Nafarroan egon daiteken motivazio hori, oraindikan bide asko daukatelako egiteko, eta motivazio hori beharrezkoa daukagu. Beste herrialdetan agian akomodatu xamarra gaude. Bizkaiak eukidun sistematizazio hori ezinbestekoa da, bestela gora bera asko daukazu eta urte batian lanian hastentzea, gero eroitzen zaizu. Naiz eta hizkuntza gaietan rekurrente izan behar dugun eta azkenian esaten da bezala dena asmatuta dago. Egin behar da ekin eta ekin eta ekin. Eta gero Gipuzkoan eman dian erabaki sendo batzuren ondorioz ikusi dugun aurrerapena, ez? Kontratazioaren gaiak eukidun indarra eta, kontzientziazio hori. Hortxe ikusiko. Estimatzen da, egoera ingurumari honetan, albiste negatiboak etengabe entzutan egaren ingurumari honetan, ilusioa bezalako hitzak entzutea. Ezinbestekoa da, ez da, bestela. Asier, Goienerren emetik 10 urtera? Baita ere gure ilusioz eta batez ere lehen aipatu dudan barruko euskeran egoera hori erabilera gazteleraren adinakoa izatea. Ezin duguna da jarraitu sortzen dugun dokumentazio, barnerako dokumentazioa den guzti hori gazteleran egiten eta gero beharrezkoa dana itzultzen. Polita litzake
euskeraz egitea gazteleraz bezain beste. Eta kanpora begira, hizkuntza aipatu duzu hizkuntza plana, eta hor ja oso polita litzake ditugun etorkin mordoa izan da, badakitarretako lankideek gurutziltzatuko nautela, baino jakitea hizkuntzak, ez dakit marrokieraz edo beste hizkuntza batean eskaini ahal izatea, hori litzake dakit oso. Galdera oso erraza egingo dizuet, ñabardura semantikoa ematen dago, baina atzean asko egon daiteke, eta ulertzea lortuko duzu zergatik. Hizkuntza kudeaketa gastua ala inbertsioa. Nola ikusten duzu? Gastutzat hartzen duzu, inbertsiotzat hartzen duzu, Iratxe? Ez, argi eta garbi inbertsioa. Gastua da eta norabide bakarreko zera da, ez? Inbertsioa beti da zirkularra eta azkenean alegin hauek beti bueltan etortzen dira eta, guretzat argi eta garbi inbertsioa da. Ez bakarrik dirutan, aleginetan eta errekonozimenduan ere bai. Asier? Bai, guretzat ere bai, hizkuntza plana abian jartzea proposatu genean, zuzendaritzatik baita ere esan zitzaigun aurrera, baliabide guztiak, eta badakigu azkenean langileak alduntzen nahi gehala, eta gero horrek buelta izango dula. Dirua, nik garai batean lankide bat, bea politikari izan dako, esan du, hor dirua bota behar da, erruz! Beti esatez duen. Bota ez dakiten hitza, baina bai, inbertsioa bai. Ainhoa? Zalantzari gabe inbertsioa. Inbertsioa negozioaren aldetikan, gero etekina sortzen dulako, eta badago nik uste euskerak zalantzari gabe sortzen duen lotura bat, bezeroekin lortzen duen lotura bat, eta da konfiantza gehitzen dula. Batez ere banakakoan, iruditzen zait, bezeroarekin lortzen dezun harremana askoz ere gertukoagoa dala. Orduan, hor egin ditzazkezun aurrera pauso eta inbertsio guztiak gero etekinak ekarriko dute bueltan. Badira, hizkuntzaren kudeaketa egokia egiteko lagungarriak diren hainbat tresna, eta horietako batzuk, esaterako, kalitate ziurtagiriak dira, egia da mota askoratako dagozala, ingurumen sailekoak, zerbitzuaren kalitatea, jasangarritasuna, euskarazko zerbitzua neurtzen duten agiriak ere badira, hor baditugu bi, alde batetik bai euskarari elkarteak ematen dituenak, eta bestea Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikaren sailburuordezatik sortu zen bikain ziurtagiria, gaur bertan hemen jardunaldi hauetan hizkuntza politikarako sailburuordetzako lankideak izan ditugu honetaz ere hizpide. Zerako garrantzia ematen diezue enpresakelako ziurtagirei, bezeroentzako arreta kalitatea neurtzeko erabiltzen alduzue, ari zarete, badukazue, lortzeko bidean zaudete, ari zarete? Lehen komentatu dut, guk Kutxabanken 4 erronka ditugu, eta laugarrena, ez garrantziagatik, baina, laugarrena aipatu dut ziurtagirien gaia. BBKak eta Kutxak lortuak zituzten, baina Kutxabanken ez dugu lortu. Egin genuen 2017an neurketa bat, eta egia esan, oraindik bide asko genuen ziurtagiria lortzeko. Gure helburutako da, zalantzari gabe, iruditzen zaigulako prozesuak eta lantzeko beharrezkoak direla. Bidean zaudete, baina nino etxean badira... Bai, oraindik etxeko lan asko daukagu egiteko, ziurtagiria lortu alizateko. Baina, behintzat, erronkatako bat hori da. Zuen kasuetan, Korte Inglesan esaterako? Guk ere bai, guretzat erronka handienetako bat da. Guk beti nahiago izaten dugu humiltasunez eta gure oztopoen eta zailtasunen aldetik ikusi, ez? Oso argi dugu, bebai, espektatibak sortzea faltsuak baldin badira, gero horrek ere buelta daukala, ez? Orduan oso jabe gara muga asko ditugula, egin beharreko bidea oraindik oso luzea dela, egia da, ziurtagiri horiek lortzeko bidean lagungarri asko dagoela, ez? Eta horrek begiak zabaltzen dizkigula agian ondo egiten ez ditugun gauzak ikusteko. Baina jakitun gara asko daukaguela egiteko eta oraindik ere epe motzean behintzat ez dugu pentsatzen bai euskarari edo bikain bezalako ziurtagiriekin. Agian lehen HPSek aipatu du tartean agian beste zehozer pentsatuko dela, ez?
Orduan ere pentsatuko nuke, baina gaur egun oso erronka handia Eta da. lortze aldera bitarteko helburu batzu jarri dituzue edo Barkatu. ziurtagiriak etorkizun batean lortze aldera tarteko helbururi jarri duzue, tarteko bideren bat markatu alduzue? Bai, jakina, guk eguneroko lanean manejatzen ditugun tresnak kalitatea lantzeko tresnak dira, ez? Euskararen referentzia markoa eta hori guztia kontuan hartzen dugu eta hildo horretatik lan egiten dugu. Ezagutzen dugu tresna, manejatzen dugu nolabait, baina horregatik hain zuzen ikusten dugu non gauden eta zer daukagun egiteko. Ahulguneak handiak dira oraindik. Goiener? Bai, gu ere, guri ziurtagiria, kalitate ziurtagiria, lehenbizi, bazkideak ematen diguten hori, ez, bazkideak onartzen bagaituela gauden bezala, ongi etorria bedi, hori begiratzen digu, horri ematen digu garrantzia, baina bai hizkuntza batzordetik eta bai ikusi ditugu, urratsak eman behar ditugura, horiek lortze aldera, eta gero batez ere lehen komentatu dudana, ez, batez ere barrura begira, langileoi begira, hortikan hor daukagu lan egiteko, eta ziurtagiri horiek lortze aldera, ia, hurrengo urtetan zelako bide egiten dugu. Kalitatea lortze aldera ziurtagirien afera aipatu dugu, baina bada baizen tresna bat ere oso lagungarria dena eta bezeroen kexen kudeaketa izaten da. Datua begiratuta, kexa gehien jasotzen dituzten sektoreak banka eta argindarra dira, online merkataritza ere igotzen ari da kexa kopurua alde hortan, baina baita ere saltoki handien eta garraio honetan dira. Enpresentzat bezeroen erreklamazioak hobetzeko aukera ezin hobeak dira, beti komentatzen da kexa bat ondo kudeatu ezkero aldeko puntu bat ere badela, eta euskararen alorrean ere kexak badira. Euskarrian baditugu bi zerbitzu kexak kudeatzeko, alde batetik hizkuntza eskubideen behatokiak ematen duena, eta bestaldetik Euskal Jaurlaritzak elebide zerbitzua dauka bertan kontsumitzaileek, euskararen inguruko kexak planteatzeko. Zuentzako halako zerbitzuak lagungarriak dira, jarraipena egiten duzue hortik etortzen diren kexen inguruan, hobetzeko neurririk hartzen da kexak ikusita? Zalantzarik gabe. Nik uste dut oso iturri aberatsa dela gure errealitatea ezagutzeko. Batzutan zuretzako oso arrunta den edo imaginatzen dezun egoera bat salatzen dutenean esate duzu, nun nago. Ni Gipuzkoako arduradun bezala orain dela ez dakit, pare bat hilabete, eukinun salaketa bat, bulego batian, persona bati erantzun ez egoki bat eman zitzaiolako. Oso herri euskaldun batian. Nik ez dut imaginatu ere egiten hori gerta daitekenik. Baina gero nabil, zarean be, zabaldu zen. Bai. Aparte, kanal ofizialoik ere, zareak ere asko amplifikatze dute. Horixe da. Orduan, hor, zalantzari gabe, buru belarri sartzen geha, baina ez bakarrikan hizkuntza kudeaketako arduradunak, sareko arduradunak sartzen geha, eta batzutan nik uste dut, inkluso esango nuke ona dala. Alerta bat piztutzen dizutelako eta berriro piztutzen dezulako sensibilidade bat, ez? Orduan, zalantzari gabe eta neurriak hartzen dira noski. Eta bai euskara behatokiarekin eta elebidekin egiten duzu ebiekin? Baita, harreman zuzena dago hizkuntza arduradunekin, bai. Korte Inglesen kexen kudeaketa imaginatzat ere, zerbitzu horrek bere biziko garrantzia izango duela? Bai, oso gutxitan, aiagon zaizkigu kexak, bietatik heldu ere bai. Egia zan, berak esan duen moduan, aberasgarria da. Batzuetan, begiak irekitzeko balio diguz. Guk uste dugu egiten ari garen ondo dagoela, nahikoa dela eta heldu egiten dela, baina batzuetan, kexa horren bidez konturatzen gara igual, ez dela heldu guk nahi genuen tokira, ez? Alde batetik hori, hizkuntzen eskubideak. Kexak alde bietara doaz, lehen azaldu dut, normalean, ohituta gaude, kexak tortzen direla zehozer euskeraz ez dagoelako, zehozer edo norbaitek ez duelako euskeraz nahi zuen arreta lortu, baina etorri zaizkigu kontrakoak ere bai. Kexak kartel jakin bat euskera utzian egon dalako, eta gainera hori duela gutxi. Eta gero bai, oraindik ere gainditu ez dugun zehozerranen gure herri txiki hontan, lupa ateratzen dugu euskeraz egiten denari, eta nola egin den hori, nolako itzulpena den, nolako jatorria duen, nolako hori ere batzuetan gutxitan, baina hori ere
oraindik uste dut ez dugu lastindu gautza horrez, gutxitan, baina kritikatxoren bat edo beste ere heldu da. Zorrotzegiak algara batzuetan, kritikekin? Bai, geure buruari harrika batzuetan bai, antzinako jarrerak direla uste dut, batzuetan ez ditugu erabat gainditu, baina, bueno, edozein kasutan ere askotan aberasgarriak dira, eta beste batzuetan ez dira aberasgarriak, baina, bueno, danerako gaude. Zuen kasuan? Gure kasuan, enpresa txikia izaki eta kexak gutxi izan dira, baina izaten dianean aztertzen dira, eta bada, azkenean etxean ibiltzeko enpresa bezala, ez etxekoa geha, orduan telefono zartu zuzenean pertsonarekin hitz egin oso kontaktu zuzena da, eta hizkuntzan inguruan izaten dira tarteka mezuren bat, edo haizu hau ez dezute ondo jarri, edo olako, baino orokorrean nahiko ondo ematen dugu, eta guretzako izaten dira beste enpresak jasotzen dituzten kexak gero gurera etortzeko aitzak izaten da, ze hasi berria gea eta dena egiteko daukagu, eta besteak gaizki egiten duten enean guri etortzen dizkigu asko. Badago, lehen esan duzu, merkatu elektrikoan badago olako moskeo orokor bat, jendea bezeroa oso gaizki sentitzen da, eta orduan ikusten duenean alternatiba bat, txikiak ez dakiz ze prezioz, ondo, merkeago, bagoaz, eta azkenean gu jasotzen ditugu besteen kexen ondorioa. Horrentxe bertan, Eusko Jaurlaritzak hizkuntza kudeaketen inguruan dauzkan bi tresna aipatu ditugu, elebide zerbitzua eta bikain ziurtagirien jorratze hori. Zentzu hortan, administrazioen aldetik egindako lanaz eta sustapen politikaz zelako ikuspegi daukazue, zertan egin behar da aurre, zer hobetu daiteke, nola ikusten duzue lan hori? Gu zerbitzu enpresa garen neurrian eta, daukagun tamainaren gatik, iruditzen zaigu ezinbestekoa dela hor elkarlan bat egotia. Guk Eusko Jaurlaritzakin sinatu genuen hitzarmena 2015ean, lehen komentatu duten bezala 8 entidade finantziero gaude, baina badaude entidade finantziero guztiei eragiten diguten zenbait gai, Eusko Jaurlaritzarekin eta entitate publikoek elkarlanarekin espaldin bada aurrera jotzerik ez daukaguna. Adibidez, ez dakit, Redis enpresa, Redisek egiten ditu datafonoak, bai? Guk gure bezeroei eskaini diezaiekegu txartela euskeraz erabiltzea, bai? Eta orduan kutxa ezadinean joaten dianean, txartelakin euskeraz egiten dute. Baina datafono batea joaten dianean, datafonoaren hizkuntza erabakitzen du datafonoa daukanak. Dendariak. Orduan, hor aurrera pauso bat emateko eta bezeroaren eskubidea bermatu ahal izateko nahitaezkoa da zerbitzu hori ematen duen hornitzaileak aurrera pauso batzuk eman ditzan. Edo orain COVID-arekin adibidez eduki ditugu iko maileguak. Hor entidade guztiak gaude barne. Eta iko mailegutako kontratuak erdera hutsez daude. Nik usten dut elkarlana hor entidade guztiei eragiten digun elkarlanak bultzatzea ezinbestekoa dela. Eta gero marko batzuk finkatzea, gaur Mirenen Dobaranek egin duen bezala pixka bat aurrera pauso batzuk emateko ezinbestekoa. Betik, Korte Inglesen kasutik? Bai. Baituzu harremanak imaginatzot administrazio publikoarekin hizkuntzen inguruan, ze moduzko balorazioa egiten duzue, Berak esan duen moduan, behar beharrezkoa da. Azken finean, elkarrera ginak aprobetsatzeko gidari bat behar dugu. Administrazioa baldin bada, nik uste dut hobeto funtzionatzen dela. Gidaritza lanaz gain, nik esango nuke, bidea markatu egin behar da. Eta batzuetan, ez dakit, enpresak beste liga batean gaude edo bakoitza bere burua usteekin dago eta hizkuntzaren arlotik agian administrazioa izatea pixkat bidea markatzen duena, gizartearen analizia egiten dutelako edo eta tresnez hornitu, hori garrantzitsua da. Eta gero aldi berean, ez dakit, entzun ere egiten digu, foroak daude, hori hitzarmena sinatu genuenean ere, ikusi genuen bakarrik ez geundela, eta premia antzekoak, edo oso antzekoak geneuzkan enpresa asko hor geundela. Orduan jakiteaz gaudela bakarrik, jakitea beharrak ere antzekoak direla, eta indarrak batu aldirela,
bueno, horrek beste ikuspegi bat ematen du, eta ez dugu lasaitasun ikuspegia ematen du, ez zarela hain errara, ez? Zure beharrekin, zure premiekin, eta, bueno, edo ondo egiten ditugun gauzekin ere, bai? Gurekin nidaki dela ez dute konektatzen hizkuntza gaietarako, ez gara hain garrantzitsuak, edo ez dakit pentsatzen dut, beste enpresa handi batzuk hartu dituzten bideak euskararekiko Euskal Gobernuak zerikusia izan duela, suposatzen dut, ez dakit. Baina gurekin, guk azkenean gure bazkidei ematen digu zerbitzu euskeraz, eta Eusko Jaurlaritza, egin beharko lukena da hoxe politikak, gauza horiek lantzeko oraintxe bertan, hizkuntza planerako diru laguntzak ematen dituzte, eta horrela ere aurkeztu geha eta horrelakoak, ez? Saiatu beharko luketu bai. Bueno, ari gara solasaldi honetan, enpresek zerbitzu euskaraz emoteko horren inguruko erronketaz, azken batean nik negozioetaz behin beharko nuke, eta zalantza barik nire ustez, erronketako bat bada euskara kondino konkistatu ez duen, edo arrotza duen territorio bat, eremu bat, dala ekonomiarena, negozioena. Ematen du, nolabait, negozioak, finantzak gauza serioak izan da, jendeari bildurra ematen diola, jendea ez dela usartzen euskaraz burutzen negozioak egiten. Ez dakit, konpainia elektriko baten kontratua irakurtzeko orduan, askotan jendeak esaten du, erderaz ere, gaztelaniaz ere, komplikatua da pentsa euskaraz, notariotzetan, hipoteka bat, poliza bat euskaraz sinatzeko orduan, jendeak ematen du beldurra duela, renta aitorpena egiteko orduan ere, ematen du sosak dagozan kontu egietan, negozioa dagozan kontu egietan, jendea ez dela usartzen, zuen kasutan energia konpainia daukagu, saltoki handien konpainia bat, eta banku bat daukagu. Euskarak aldu nolabait, prestigio nahikorik negozioetan aritzeko, zuek, enpresa hauetako ordezkariak izan da, zuen ustez, enpresek ere badukazuen lan bat egiteko, hor badukate ekarpen bat egiteko, zer aportatzeko honetaz, nolabait prestigiatzeko, zergatik ez gara usartzen, zergatik gizartea ez da usartzen negozioak, dirua edo gauza seriotan nolabait euskarazko urratze hori ematen? Ez dut uste prestigio kontua denik. Iruditzen zait, gehiago izan daitekela beldur kontua edo ezagutza kontua edo lehen komentatzen nun kutxatan, 80. hamarkadan egintzala euskera teknikoaren lanketa bat. Baina gai finantzieroetan edo gai tekniko edo juridikoagotan agian ez gaude prestatuta. Orduan, beldurra, nik esango nuke gehiago dela, beldurra hori terminologia edo hizkuntza ez menperatzeko, ez ulertzeko, azaldu ere zailtasun gehiago ditugu terminologia aldetikan gauzak ulertzeko. Nik gehiago ikusten dut hortikan, konfiantza falta. Beldur hori usatzeko, enpresaren, zuen kasuan, bankuaren laguntzak badauka eraginik, badauka zer egiteko, badago erronkarik hortik, zuen ikuspegitik? Nolabait lana daukazue... Bai, tekniko aldetik guk elebitan daukago guztia. Lan didaktikoa nolabait, jendeari beldur hori kentzeko? Bai, baliteke. Eta gaina lan hori egiten ez bada, lehen esaten nun, guk zerbitzu zentraletan adibidez, bai, ikusten dugu azkenean elebidun sartzen dianak, elebakar bihurtzeko arriskua daukagula. Eta lehen ere Mirenekin hitz egiten genuen, eta esaten zuen berak ere bere inguruan alor teknikoan dauden personak geroz eta erdaldunduago ikusten ditula. Orduan, ezinbestekoa da, pixka bat. Igual, hizkera simplifikatu, neurri handi batian, eta zabaldu. Zuen kasuan, Korte Inglesen horre... Bueno, horre bereiztu beharko genuke, agian berak esaten duen moduan, praka batzuk, alkondara bat, labadora bat erosteko momentuan, agian hizkuntza beharrak bestelakoak dira, ez? Beste alde batetik, ardura, nik ikusten dut, banku entitatek adibidez, arlorretan ere ardura pixka daukate, modu honean esan nahi dut, pedagogia hori euren esku egon daitekelako, ez? Euskara arlo batzuetan orain arte erabili ez bada, erabili ez delako izan da. Tresnak baditu hizkuntzak, eta tresna horiek edatzeko bidea, momentu honetan, igual haiek egiten ari dira, ez? Saltoki handietan beste gauza bat da, beste gauza batzuk saltzen dira, negozio esparrua beste bat da, eta bai, saiatzen gara guri dagokigun arloan,
mezu idatzi bat bidali behar zaionean bezeroari, bereziki zaintzen dugu, hizkuntza teknikoa erabili behar bada ere zaintzen dugu, ikusten dugulako gure aldetik ere pedagogia lan hori gure eskumenaren parte bat da, ez? Baina arlo teknikoan, nola ez, hiztegi teknikoa erabili behar duten arloetan, zailtasun handiagoa da, baina ez prestigio kontuagatik, berak esan duen moduan. Nire ustez da, ohitura, ontxe egiten ari gara bidea, eta helduko da momentuan, prestamoitza erabili beharrean, mailego erabiliko dela, berdin, natural. Zuen kasuan, Gogirarren kasuan... Nik uste hori formazioz edo, formazio klasekin eta bar, konpondu litekela. Pixka bat horri baliabideak bideratuta, ez, lehen komentatu betena lan eskaintzan gertatu zaigun kontu hori, badaukagu, olako kompleju bat edo gauza batzutarako euskera ez degula erabiltzen, zuzenean iruditzen zaigulako gazteleraz erresago konpontzen diala kontu horiek, ez, eta nik kontratu bat hartzen dut, eta itzultzaile hon batek itzulia alima da, euskerakoa hobeto ulertzen dut, gaztelerakoa baino ze itzultzaileak ikaragarrizko lana egiten dute, hori ulergarri jartzen. Orduan nik uste dut formazioa, langile horiek formazio jasotzeko kontua dela pixka bat. Birziklatzea, ez? Beste arlo batzutan birziklatzen dian bezala langileak, euskerara, birziklatzea. Energia hornidura kontratua esaterako, berez nahiko teknikoa da, baina bardura tekniko eta juridiko asko ditu. Hor somatu duzu jendeak hizkuntza aldatu duela sinatzeko orduan, edo? Ez, kontua lehen komentatu baita ere, erronka bezala hartzen du jendeak, esan du, zaila da, euskeraz ere zaila izango da, euskeraz eman, eta gero pasatzen diezunen faktura euskeraz, eta ja jendea hor gelditzen dut euskeraz, ulertzen dut, azkenean presioa, zergak ez dakiz zer, Erronka hitzarekin gelditzen gara, hori izan da, azken batean enpresa pribatuak, entitate pribatuak euskara zerbitzua emate aldera etorkizuneko erronkak jorratzea zen solasaldi inguru honen helburua, horretan indugu azpimarra, espero dut behintzat zeo zertan aurratu izana, eskerrik asko bai Goiener bai El Corte Inglés eta beka Kutxabanki parte hartzeagatik, eta bukatzeko, gogatu ezagun Euskaltzaindia kantatutako jagon jardunaldi hogietan gaudela, eta ez nuke, aprobetxatu nahiko nuke momentu hau, ja da lehen bere aurkezpenean Ainhoak esan duen bezala, Euskaltzaindiaren mendeurrenean egonda, Euskaltzaindia zoriontzeko, eta egun urte guzti hauetan itako lan guztia eskertzeko. Eta nire partez, beste darik, eskerrik asko, eta aurren arte. Eskerrik asko.